Sortzaileak Patreon sarean. Beste adibide batzuk, beste arrakasta batzuk ere ikus daitezke hemen, eta ba, Amanda Palmer jarri dizuek, beste adibide bat, multimedia artista da, eta ja 15.000 babesle lortu ditu 2020ko abuztuan, eta horrek esan nahi du ba, hilero diru asko irabazten duela Amanda Palmerrek. 2017rako $40.000 baino gehiago irabazten zuen hilero, eta hor jarri dizuet erreferentzia The Verge izeneko zero horretan agertzen zena. Hiru aukera dituzte babesleek jarri nahi duten diru kopuruaren arabera. Bistakoa denez, mikro babesgoak dira, hemen gauzatzen direnak, eta Palmerren kasuan, hor daukazue, esate baterako, hilero hilero edo produktu bakoitzeko, hori ere bai, zuk aukeratzen duzu, nola nahi duzun zuri ordaintzea. Kasu honetan Palmerrek jarri du artista denez ba, produktu bakoitzeko euro eta 21 zentimo. Egia esan, euroa zuretzat da, artistarentzat da, hain zuzen ere, edo kazetariarentzat, eta gero bestea ba, geratzen da plataforman, Patreon plataforman. Ikusi zuten 105 gutxiegi zela, eta orduan ba, orain jartzen dute pixka bat gehiago, da zuk ordaintzen duzu euro bat, baina haiek gero jartzen dute diru gehiago. 3, beste modalitate batean, 3,63 euro izan daiteke, beraz, honi deitzen diot download tier, hau da, deskargatu alduzu produktu hori, aukera ematen dizu deskargatzeko, eta gero sorpresa bat ematen du, eta hemen agertzen da 6 euro takats, 6 euro eman eskero ba, produktu bakoitzeko sorpresa bat daukasula. Bueno, adibideak asko dira, ikusiko dugun bezala, ze hurrengoan hemen daukazue irrati baten adibidea. Kasu honetan Kanadatik IMFC irratia da. Irrati independentea da eta emititzen dute Quebecetik, frantsesez, Montreal hirian dago kokaturik, eta $4.78 ordaintzeko aukera ematen du babesgoa lortzeko. Irrati independientei aukera ematen die patronek bizi eta irauna alizateko. Ikusten duzuen bezala ez da bakarrik artistentzat, kazetarientzat ere bai, eta hainbat irrati, bideoblogari eta kazetari daude plataforma honen barruan. Beste adibide bat, DDN sarea, hemen ikusten duguna. DDN sarea ospetsua da, kazetaritza independientearen alorrean, ze eredu bilakatu baita. Kazetaritza independientea sustatzeko sortu zen DDN, eta hiru aukera ematen du babesgoa ematen ditu babesgoa emateko. YouTubeen pentsa dezagun ba 82.000 arpidedun dituztela. Egia esan, ba, ikusten duzuen bezala Javiertzok asko arpidedun gehiago ditu. Arrakasta gehiago lortu du, naiz eta kazetari edo kasu honetan bideoblogari bat bakarra izan. Hemen bideoak egiten dituzte, informazio onak, elkarrizketak, hemen Varoufakisekin eta bar, da. Baina arrakasta ez da hain handia Javiertzoren kanalarekin konparatuz. Bueno, ba, hemen dituzue modalitateak,
bi euro, sei euro eta maika euro, hiru modalitate, eta kasu honetan hilero ordaindu behar da. Hor agertzen da, kasu honetan hauek ez dute erabiltzen amandak zeukan eredua, baizik eta hilero eskatzen dute ordainketa. Bueno, honetan, hemen daukazue, barneko interfazea edo backend izenekoa. Barneko interfazea, ulertzeko nola den barrutik. Ni orain ari natzaizue erakusten Javiertzoren kanala Patreonen barrutik. Ikusten duzu hor, jaia zeireun patroi dituela, abuztuan gaude, 2020 urtean, eta sartzen zaretenean, hau da patroi bilakatzen edo bihurtzen zarenean, automatikoki Javiertzok idatzitako ongi etorria agertzen zaizu panelean. Panelean hiru aukera daude, post, hau da berak egiten dituen bideoak, astean bi bideo egiten ditu normalean, eta orduan hor agertzen dira, gero my membership edo arpiduan aizen aldetik, hemen ager daitezkeen gauzak, eta gero community, komunitateko gauzak ikusi ahal izateko. Sarrerako agurra eta informazioa hor daukazue, pantailakada bat egin nuelako, hain zuzen, bilakatu nintzenean patroi. Barneko interfazearekin segitzen dugu, babeslearen sariak agertzen dira lehenbiziko zer horretan, eta etekinak zeintzu diren, zergatik bihurtu babeslea hor dago koska. Eta zehazki lau agertzen dira Javiertzok jarritakoak, hain zuzen ere, ez nik ez ditu dipini. Bideoak inok baino lehenago ikusi al izan, hori da lehenbizikoa, esan nahi dut, askoz lehenago agertzen dira Patreonen, YouTubeen baino. Horretarako esan diezazuedan Vimeo erabiltzen duela, hain zuzen bideoiek jartzeko. Bigarrena, eduki berezia edo aparta duten bideoak ikusteko aukera, batzutan estrak ere ipintzen ditu, esaten den bezala. Hirugarrena, WeChateko taldean sartzeko aukera, Lelek eta Javiertzok WeChat talde bat daukate, eta WeChat badakizue dela, zelan baita esateko WhatsApp bezalakoa, baina indartsuagoa, potenteagoa txinan, potenteagoa dinot, funtzionalitate izugarriak dituelako, gutxi gora bera, zuek ulertzeko Telegramen antzekoa, ez da? Guztiak erabili ditugunok, badakigu zer den Telegram, zer den WeChat, eta zer den WhatsApp, eta ia esan, WhatsAppek kristolako aukerak ematen ditu, orain ordaintzeko ere bai, edozein tokitan eta bar, dirua desagertzen ari da Txinan, diru esan nahi dute orain diru digitala izango da, eta WeChat aplikazioa ere mundu horretan sartu da. Horrezegatik, baina bueno, hori ez dator arira, esan dizuet Javiertzok hirugarren sari bat bezala jartzen duela hori, aukera beraiekin txateatzeko eta goteko eta bar. Eta gero laugarrena, zure izena kredituetan agertuko da bigarren hilabetea igar ondoren. Hau da, bideoan ikusi baduzu inoiz horrelako bideo bat, Javiertzok egindakoa, ikusten duzue amaieran kredituak agertzen direla, eta kreditu horietan patroi guzien izenak agertzen dira, badoaz agertzen, apurka-apurka, eta zelanbait oso ideia polita izan zen, patroiak pozik jartzeko, nagusiak pozik jartzeko. Gero Discord community ere badaukate, eta geroxeago azalduko dugu zer den hori. Hortaz, mundu oso bat,
content edo pozik egon daitezen patroi guziak, eta hori hain zuzen jaf batean, eta jaf hori Patreon izeneko plataforma honetan dago. Ze, gero ikusiko dugun bezala, beste plataforma batzuk erabil daitezke harremanetan ipintzeko patroiak eta egileak zelanbait. Urrengo diapositiban posta elektronikoz jasotzen du patroia Javiertzok egindako azken bideoa. Hau da, zuek arpidudunak izateko, zerean Patreonen sartu alizateko, posta elektronika ipintze duzu eta gero pasaitza noski, edo Googleen bidez ere egin dezakezue, eta elbide horretan, posta elektronikoko elbide horretan jasoko dituzue bideoak Javiertzok eta Lelek egin arau edo egin ahala. Apurka-apurka badoaz agertzen, eta esan bezala normalean bi bideo egiten dituzte, 10 minutukoak, gutxi gora bera, astero. Gaiak, jorratzen dituzten gaiak, Javiertxo Tellexeak hitz egiten du Txinari buruz, jakina. Eta arrakasta lortu dute, esan dezadan, bera doktorea dela, oso soziologo eta antropologo ona dela, eta orduan bere ikuskera oso orekatua izaten da beti, eta Txinari buruz hitz egiten duenean argiro azaltzen du landa eremuan dagoen ala hiri handi batean, eta gero hor gizartean, Txinako gizartean dauden problemak eta onurak, asmaketak, telebistak, gauza guziak dira hain zuzen aipagai beraiek egindako bideoetan. Javiertzo da bere, baina tezetaz idatzita bere erabiltzaile izena, eta YouTube-en ere ikusteko aukera daukazue, youtube.com/javiertzo ipintzen duzue, bez idatzita, eta automatikoki ikusiko dituzue hainbat, bideoak, beraiek egindakoak, ez da? Bueno, hemen daukazue esate baterako, Javiertzok egindako azkeneko bideoa, hortaz, Patreonen sartuta, dirua ordaintzen dugunok, kasu honetan ere hiru modalitate dituzue, merkeena hilero euro bat ordaindu alduzue, eta lau onura horiek edo etekinak lortu aldituzue.